Ongi esan duzu, 30.000 gazte daude langabe autonomia erkidegoan, eta horitatik erdiak 15.000 dira goi mailako formazioa daukatenak, edo unibertsitate ikasketak dauzkatenak, edo bestela lanbide heziketako goi graduak ikasiak dituztenak. Eta erdi horientzat 15.000 horientzat da Azilan proiektua. Fernando Nebreda, arratsaldeon, zu garapeneko presidentea zara, eta zurekin lagun etorri da, Tolosaldea Garatzeneko enplegu sustapenerako arduraduna, Leire Otagi, arratsaldeon zure Leire. Zein da gazteen egoera? Eta gazteak eta lanaren arteko harreman hori? Bueno, nahiko harreman zaila eta komplikatua dute, lehen aipatu dezuten bezala. Langabeziaren iaia laurdena gazte osatuta dago, eta gazte horietatik erdia gazte kualifikatua dira gainea, ez? Kasu honetan, programa honen bitartez, saiatzen ari gera, erantzuna ematen bigarren talde honi. Ikusi dugulako gazte kualifikatuek badituztela arazo edo oztopo berezi batzuk lan bat bilatzeko momentuan, eta horri erantzuten ahaleginduko gea proiektu honen bitartez. Ibanek esan du Sara de la Rica Euskal Herriko Unibertsitateko doktorari egindako elkarrizketan, atzo bertan berriak ekarri zuen elkarrizketan, berak esaten zuela eta atentzioa ematen ziola gazte hauek ez dira ez aktibo, ez langabetu, eta ez direlari ez lanean, ez daudela ez langabezian, eta ez direla merkatuan ez daudela, zergatik ez daude, zein dira arazo horiek ba? Bueno, egia da, beraiek oso berandu hasten direla lan aktibo bat bilatzen, eta egia da hori dela gero aurkitzen duten arazotaniko bat. Hau da, esperientziarik ez dutela ez lanean, baina ez da ere lan bilaketan. Orduan, nik uste hori da lehenengo arazo bat aurre egin behar zaiona, eta, komentatuko duen bezala, hori da guk zaiatzen ari garena. Zuek 5 urtean, 5.000 enplegu sortu nahi dituzu, eta horietik eguneko 55 gaina, emakumeentza lortu nahi duzu, eta horretarako baduzu diru poltsa bat, 6 milioi eurokoa. Zala diru asko, 6 milioi euro. Nola erabiliko dira 6 milioi euro? Bueno, kasuek diru hori gehien bat dira giza baliabideak azkenean da, nolabait ibilbideak bermatzea gazte horiek lan bat bilatu dezaten, eta baita ere tresna batzuk ematea eta kompetentzia batzuk berai ematea. Ez da, inbeste 5 urtetan izango da, eta 5.000 gazte komunitate autonomo osoan. Osa, nik uste nahiko neurtuta dagoela. Lanaren kalitateari buruz ere askotan hitz egiten den, nolako lana daukaten gazteek, edo agian, baita ere, azken aldean lana galdu dutenek, berriz ere merkatura edo lan bat lortzen dutenek, nolako kontratua lortzen dituzten. Zuek nola bermatuko duzue lanaren kalitatea ona izatea programa hauen bidez? Bueno, bermatzea ez da erresa, baina gure aldetikan egingo duguna da enpresatara zuzenean jotzea, eta benetan bertan jarraitzeko aukera ematen duten lanpostuak eta proiektuetan gazte horiek txertatzea. Jarraipen bat egingo dugu, ez da bakarrekan kontaktua egitea enpresa eta gazteen artean baizik, eta bilbide osoan zehar gainean egongo gara, eta azkenian bertan lanian geratzen direla bermatu arte eta lan baldintzak bermatu arte. Orduan jarraipen bat egingo da oso gertutik. Ni nabarmendu nahi nuke uste baldin badazu momentu bat gehien bat hor daudela bi erronka nagusi gazte kualifikatu eta hitz egiten ari garenean. Bata da, askotan esaten zaiela ez dietela lanik ematen eskarmenturik ez dutelako, orduan guretzako erronka nagusia da lehenengo lan esperientzi bat lortzea, eta bigarrena da ikastea unibertsitatean edo ikastetxean ikasten ez dena. Ez da ikasten dira ikasketa edo ezagutza teknikoak, baina ez da ikasten nola negoziatu behar den, nola lan egin behar den lantalde batetan, halako gauzak ez dira ikasten, beti jakin izan dugu hori praktikaren bidez esperientziaren ikasten dela, hori nahi dugu egin proiektu honen bitartez. Eta ez litzateke hori gure unibertsitateko ikasketa ereduetara ere gaineratu behar, esan nahi dute azkenen 25 urterekin baldin badukate euren lehenengo lan esperientzia, edo oraindik iritsi ez baldin bazaie, bagian unibertsitatean ikasten ari diren bitartean ere halako lanak egin ahalko balituzte, trebezi horiek ere hartuko lituzkete. Bai,
Bai, baina egia da, unibertsitatean aldetikan alegintzen ari dela, kasu gehienetan praktika batzuk lortzen ikasleentzako, baina lehen aipatzen ari izan bezala, zeharkako gaitasun horiek ez dira berez lan zer, gaien bat zentratzen dira gait edo ezagutza teknikoetan. Adibidez, ingeniero batek ikasten du, ez dakit, makina bat martxan jartzen edo software bat egiten, baina ez du ikasten beste kompetentzia horiek gero enpresetan gero eta importanteagoa direnak, ez? Eta hori praktikaren bez ikasten da, eta denon artean egin behar dugu. Unibertsitatea egiten ez duen bitartean, beste bide batzuk jorratu behar ditugu hortako. Gatozen programara konkretuki, Leire, zu Tolosaldeak garatzeneko kidea zara, garapen agentzia batekoa, pentsatzen dut, zuentzat ere helburua izango da. Autonomia Erkidegoan den bezalaxe, 5.000 lagun hauek lanean jartzea, gazteak diren hauek, zuek ere izango zuen kuotatxoa Tolosaldea garatzenen, baina pentsatzen dut batzuen eta besteen arteko beharrak edo, Tolosaldeak izan ditzaken beharrak, behar bada beste inguru batzutako beharren desberdinak direla, zein dira zuen beharrak? Bueno, gure kasuan, enpresak oroar nahiko txikiak dira, bataz bestekoa 4 langileko enpresa, bataz bestekoa kontutan hartzen badugu, enpresak 4 langile edukiko lituzkete, beraz, enpresa txikiak ditugu eskualdean, eta egia da, badirela adibidez goi mailako ziklotik pasatzen diren ikasleak, baino lan eskaintza gehiago daudela, ez? Adibidez, mekanizatu arloan edo zenbait arlo industrialetan. Orduan argi dago, arlo batzuetan lan asko dagoela, eta ez dirala behar hainbateko ikasle kopurua merkaturatzen, eta beste alde batetik, beste arlo batzuetan, arlo teknikoa behar da, ez? Arlo teknikoa gehiago duten gazteak eskatzen dizkigute. Eta azilanen bidez, hau nola zuzenduko duzu, ez eskainiko diezue programaren bidez? Bai, lehenengo eta behin, Fernandok esan du moduan, lehenengo eta behin landu nahi duguna da, gaitasun pertsonalak landu nahi ditugu. Hau da, egia da, lanbide heziketatik edo unibertsitatetik etortzen dien pertsona guztiak alderdi teknikoa ondo landuta ekartzen dutela, baina bai gaur egun enpresek eskatzen digutela, nolabait gaitasun pertsonale horietan gehiago eragitea, ez? Gaitasun pertsonal horiek gero gaitasun profesionaletan eragiten dute eta nola ez lan merkatuan. Hori nola lantzen da? Hori prozedura bat landuta daukagu, metodologia bat landuta daukagu, eta taldeka eta individualki landuko dugu, tutoria edo coach baten bitartez, eta landuko dira talde lana, beldurrei aurrei nola aurre egin, pertsona batek dakazkin berezko errekurtsoak, eta agian beste errekurtso batzuk nola ikasi eta nola landu, eta horretako tresna eta herramienta desberdinak erabiliko ditugu. Zenba denboran garatzen da hori? Programa desberdinak ibilbide desberdina dugu, eta gazte hori sartuko da ibilbide baten baitan, eta lehenengo fase baten, hilabete bateko fasea edo 80 orduko fasea izango da, eta ondoren pasako da edo praktiketara, edo enpresan bertan prestakuntza jasotzera, edo gai tekniko bat ikasi, prestatu, eta gero proiektu bat enpresa berari egitera, ez? Orduan, hor, ibilbide desberdinak landuko ditugu, pertsona bakoitzarekin ikusita, norberaren perfila zein dan, eta zer landu nahi dun. Eta gertutik jarraituko dituzue gazte hauek. Bai. Fernando, 5.000 enplegu berri sortzea edo gazteentzat, 5.000 gazte inkorporatzea, lan merkatura, hori ambiziotsua den helburu bada? Bai, bada, baina realista ere guk uste dugu aukera horiek badaudela. Bakarrikan, behar diren baliabideak ez badira indarrean jartzen, askotan alperkan galtzen dira aukera horiek, ez? Adibidez, nahipatu gure gure enpresa gehiena txikia dira. Bai dituzte, hainbeste idei, aukera, proiektuk, askotan baliabideen faltan gatikan edo denboran faltan gatikan besterik ez bada, baztertuak geratzen direla. Orduan, horrek alako programa batek ematen dire enpresei aukera, nolabait hor alde batera utzita dituzten proiektuei berreskuratzeko eta martxan jartzeko, eta arrakastatzua baldin badia, ja bihurtzen dira ja ekinbide bat enpresa horretan, ez? Eta normalean proiektu horietaz arduratu diren gazteak jarretuko lukete proiektu horiek gauzatzen. Orduan, nik uste dut realista dela. Kontuan hartu behar da ere, hori 20 eskualdetan egingo dela. Eta orduan
bataz beste bakoitza 300 bat lanpostu kudeatu beharko ditula 5 urtetan. Nik uste dut neurtuta hola eta lortuko dugula. 5 urteko lana beraz, aurretik daukazuna, gertatik jarraituko dugu, ea nolako emaitzak ematen dituen, espero onak izatea. Fernando Aurrera, eskerrik asko. Zuei. Nire hautagi, eskerrik asko bizitagatik. Eta